eta lapurra antzerkia egingo dizuegu. Espero dugu gustatzea. Ni Sonia naiz eta antzerki honetan printzesa izango naiz. Ni Paula naiz eta antzerki honetan lapurra izango naiz. Ni Miguel naiz eta ipuin honetan antzerki honetan lapurra izango naiz. Kaixo, ni Ales naiz eta antzerki honetan espia izango naiz. Kaixo, ni Mario naiz eta antzerki honetan printzesa izango naiz. Baziren bi printzesa, bat Luna eta beste Azur deitzen zirela, bere laguna Dilirekin bizi zirela. Eta joan ziren jolastera. Luna, Dili, guazen jolastera! Ze ondo ere pasatzen. Nik ere! Bum! Zer da hori? Ez dakit! Begira lapur bat! Gu lapurra gea! Eta diru hartuko dugu! Diru hartu dago, bazen! Orain ezin zeate eskapatu. Ze ondo! Bazen etxera, lehen baino. Begira, arkitu dugu gauza bat. Honekin, puskatuko dugu dena. Ya está! Kendu dut! Argiratera rendikan! Orain zuen Ez eman tiro bestela dirua esplotatuko dut! Idiota!